Esan bezala, hemen dugu gure kolaboratzailea den Patxi Urrutia gaurkotasunezko gaiei buruz hitz egiteko. Arratsaldeon. Baita zuri ere? Zer moduz? Ongi. Aste buruz zoragarri izan dugu, gaur ere egun ikeragarrizko eguna harritu du, oseak ongi. Ja, udazkenean sartuta? Baina udatik ere badugu, zer hartu eta udako bero handi horiek ez ditugu pairatu behar, oseak ongi. Dena den udazken hau badator nahiko potente, ez? Baditugu berriz hauteskundeak, azaroaren 10ean. Uste dut azken boladan gehienak ere potentea direla, zainetik kontutan hartzen badugu, horrei dela 2 urte justu, etzi dela 2 urte gertatutakoak burura ekartzen ditugunean, oraindik ere harrituta gelditzen gara, zen horako gauza gertatu ziren Katalunia aldean, referendum famatu delako gure, Espainiako Guardia Zibil eta Polizia guztiak ez ziren gai izen uren mozteko, eta jendearen borondate argi irakutsi, indarrez irakutsi zen, oso arrakastatsuak izan ziren egun haiek, gehien bat demokraziarentzat, non irakutsi zen jende batzuk nahi balin badute, herri batek nahi balin baditu bere eskubideak eskuratu, zertarako gai den ikusi zelako segun hortan, horilakoak ez dire egunero gertatzen, baina horrei dela 2 urte gertatu ziren eta erakaspen pila bat ere ateratzen alditugu horretatik. Eta horrek aldatu zuen pixkat egoera, ez? Hortik aurrera, ja? Erabat aldatu zuen egoera eta ikusi genuen gainera. Eta ikusi genuen egoera aldatu zela, baina ikusi genuen berze gauza bat ere, Estatuak bere indar errepresibo guztiekin ere, momentu batean atzera egin behar duela, baina hor ikusi zuela galduta zegoela ezekila nora jo, erabiltzen dakien, olako egoeretan erabiltzen dakien tresna bakarra da errepresioa. Eta geroztik izan ditugu, horko parlamentario, presidente, europarlamentario, horien denen prozesuak, hor izan ditugu errepresioak, kartzelak, eta argi irakutsiz, demokrazia eskasa dugula Estatu Espainiarrean, eta galduta ikusten dutela bere burua, beti podoreak erabili duen tresna erabiltzen dutela, eta hauek ere, hau da, errepresioa eta Guardia Zibila. Guardia Zibila gainera errepresio munduan sari berezi bat mereziko luke. Azten bakinen saria banatzen, zerengatik hor beti nagusi eta nagusi izan da. Beti Guardia Zibila izan dire oso bortitzak eta fuerteak eta egun hortan ere horrela erakutsi zuten. Eta duela aste bete, duela gutxi, beste 7 atxilotu izan dira, ez? CDR-ko kideak? Bai, horien kontra egin beharreko epaitza edo erabakia, epaiketaren erabakia oraiz autu beharra da. Eta nola badakiten zein, eta badakigu denek zein nolako erabaki izango den, nahiz eta zenbat urte edo zenbat egin direnez, baina zafratuko dituztela azkar, behar zuten argudio gehiago, eta horretarako beste tresna bat ere bilizuten komentatzen ez dena. Eta da, orai dela egun batzuk hori izan zutela urte judizialaren irikiera, eta horregon zen erregea, eta horregon ziren juzgadoko nagusi guziak edo jauntxo guziak mezu bat bakarrik erarazteko, hemen ebazpena bat dela edo bestea dela, zuek onartu egin behar duzue. Erranez, emango dizuegu, baina zuek eskertu egin behar gaituzue zuei buruan kristianostiak emategatik, ez? Eta hori da egin dutena, eta gainera ez du ez buruik, ez belarrik, lehenengo gauza sumarioa isilpean dago, baina hemen periodiko guziak, eskuineko periodiko guziak informazio guzia daukate. Ez dute duintasunik, ez dute errespetatzen podoreen banaketa, ez dute deus. Erabiltzen dute, ari dire epaitzen erabakie hartzen edo gizarteratzen epaiketa gertatu baino lehen. Zerengatik hau dena dire terroristak ez da izer eta bakizer, eta ez zaie ez da txupatxuz bat batzi duten nik ere leporatzen, ez dute inolako deliturik egin, baina susmoa nola izan daiteken, ikeragarria da hor podere judiziala ez existitzen, podere judiziala, podere politikoaren menpe dago, eta ez du egite eta justizia, zerbait balime dago gure gizartetik urrun, hori zen justizia da. Epaileak bai badire pilaka, eta Palazio Justizia erten duten olako etxeak ere bai, baina justiziarik inon ere ez, eta hortxe ikusi ditugu, eta sartu dituzte kartzelera,
ez dakigu oraindik zer den, baizik eta bakarrik eskuineko prentsak erranduena, nahiz eta sekretupian izan, bost axola zaie, baina nonta jendean gainatzen duten biztertean eta telebista berezko duten biztertean, lasai eta eroso mugitzen dira. Eta uste duzu honek eragina izango duela azaroko hauteskundeetan? Zalantzarik gabe. Ezke, gero, zein izango diren, oia da bertze gauza bat, ez? Baina eragina seguru izango dutela. Zenetik, horrelako gauzak edo alde edo kontra, nolabait ere, bueno, pues, izkiniak ere inarrosten ditu, eta hor zer gerta daiteken ez dakigu. Segun zenolako percepzio izaten alduen edo zenolako komunikazio egiten zaion gizarteari, zalantzarik gabe zenetik. Baina, bueno, badakite non eta nora doazin eta ze tresnak erabiltzen dituzten, bidezazu, gero ez dute deus errespetatzen. Gogoan bali baduz hauteskunde gauean, hori dela 2 urte egin ziren hauteskundeien, bueno, hau atrazela, sueko hau atrazelaik, Sánchez atrazenean, beraien egoitza nagusiaren aurrean zenolako joa ziren. Con Ciudadanos no, con Podemos sí. Zuten jendeak beraien boto emalea, beraien militanteak eskatzen zuten, gero pastu dire, izen bat hilebete, eta jendeak eskatzen zuenaren kontrakoa egin dute justu berberak, horrengatik edo zen gauz gerta daiteke, zerengatik, bueno, pues ez da errespetatzen, ez da emandako hitza, ez da filosofia, ez da deus ere hemen, bertze interes batzu badaude nonbait, eta horren atzean gainera daude diru interesak, eta gero IBEX 35ak agintzen duena, eta azken finean hemen agintzen dutenak hoixe dire. Ikusi dugu orai ere, gobernua osatzeko aukeraren inguruan izan den eztabaidan ere IBEXek muturra sartzen erranez horrelako paktuak ez zituztela nahi eta betziak nahi zituztela. Hori dire beraiek horrelako gauzak erabakitzeko, bueno, pues hasten errandutena, demokrazia kalitate eskasekoa da eta edo zen gauz gerta daiteke horrelako egoera batean. Eta uste duzu jendea nekatuta dagoela? Bueno, jendea pixket aspertua, jendeak hartzen du bai aspertuta gaude, baina gero egiten dute justu edabide handietan erraten dituzten astakeri guztiak horietan sinesten dute eta horien alabera mugitzen dire. Hor badago kontradizio badaude, jendearen nahia denek aldarrikatzen dute, baina gero ez da hain argia agertzen, zengatik, bueno, pues boto emateragaten dira, gehien bat eskuinak hor daude buru belarri Podorioren parte bat hartu nahi dutela, eta, bueno, pues zenbaitzu bai aspertu dira, baina, bueno, azken finean da, egun bat ez boto ematera joatea, horrek erran nahi du, egunero egin behar bazituzten 5 ordu lan gehiago gizartearen alde, behar bada aspertuak izango ziren, baina horrelako egoera batean, bueno, ez da nekatzeko, Bueno, telebistan aspertzen direla beteko mezuak entzuten, bueno, pues aski dute berzi irrati txikiak eta telebista txikiak agertzea, horre ere mezu desberdinak agertzen direlako. Baina Podoriak kontrolatzen dituen eta Madriltik eta etortzen diren edabide zabaroi, edabide importante edo handioiek, horiek erraten dutenarekin egon daitezke aspertuta, zergatik egunero errepikatzen duten mezu berdinen zoritxarrez, horiek erraten dutena, betetzen dute gero, bueno, inbertzea jendek eta emaitzak gero ikusten ditugu nolakoak izaten diren. Ez duzu uste jaitsiko denik parte hartzea, orain azaroan? Gauz horien inguruan ez dut ideik ere zergatik hor periodikoetan agertzen dire, inkestak aurta, baina segunta zer inkesta erakurtzen duzun gauza bada, berz inkestak justu kontrako erraten du, bueno, azken finean egun hortan zer gertatuko den kusiko dugu, baina gu dakiguna, eta ni dakidana da, denek dakitena, hau da. Edabidek markatzen dutela hor kristuin pisua, eta hor dagoela metodorik errexena botoak eskuratzeko, eta metodo horiek, eta bueno, bitarteko horiek daude IBEX 35ko jendeen eskutan. Eta horien mesedetarako ari diren partiduetan. Claro, azken finean PPek izin du kristuin kanpaina, zuek animeleko kanpaina. Kusiko dugu zenolako dirutza baduten hori gastatzeko kanpaina Ciudadanosek. Eta baita Vox ere. Zerengatik horiek ere paperezko gazteluak dira. Eta edabidetan egunero agertzen badira, badute gero nolabait ere parte hartzeko aukera gehiago. Baina kusi behar da zenolako laguntza ekonomikoa dituzten, zenolako interesei erantzuten dieten, eta laguntza bari dituzte, boto asko ateratzen halko dituzte. Baina, ketzen badieze, hauek ez dute militantziari, gero etxe lagunen gana joateko eta aritzeko boto bilan.
hauek edabideen bitartez egiten dute, beste taldetxo batzuk berriz dena bertzegiz egin behar dute, edabideetan agerture egiten ez direlako. Eta uste duzu bozkatzen duen jendeak aldatzen duela, nori botoa eman, edo mantenduko dela? Ez, bueno, pentsatzen dut ere bai izango direla denetek izango dela, bai, denetek izango da. Baina, bueno, ez dakit, ez nahi zortan oso jaioa hauteskundeko gai horietan, baizik engatik, bueno, ni ere beti mugitu naiz, bertzen mundu batzuten, non, bueno, pues importante izaten da, jendeekin egotea, jendeak konbentzitzea, batekin eta bertzeekin solastea, eta hanta hemen eztabaidatzea, ez? Bestalde, orain bai sartu dela nahiko potente, klimaren inguruko eztabaida hau, ez? Larrialdi egoera. Bai, hoi hala da, behira, guk mundunten animeleko arazoak ditugu. Baina, telebistaken loakartu egiten gaituztet ez ditugu bere maneran ikusten, bere maneran aztertzen. Guk gaur gure etxea dugun mundua xehatzen ari gara. Eta mundu hau gainera desegin egingo da, baina ez naski urteen podorioz baizik eta gure jarreraren ondorioz. Eta hor gertatzen dena da, bueno, pues, hainbertzezu, pentsazu lurpetik kentzen dituzten zenbat tona, zenbat milioi eta milioi kendu dituzten lurpetik. Edozein momentuten horrek beharko du bere leku harpatu. Elementala da. Bueno, pues, claro, edozein gauz gerta diteke. Gero ari gara ikusten, bueno, hor nolai diren glaziarrak desagertzen o urtzen. Bueno, pues horrelako gauze, bueno, gota fria, hemen ere ikusten ari gara ondorioak, azkeneko ondorioak zeintzuk diren, ez? Eta gara, hoi dena tartean izaki, baina badugu bertze gauza bat ere horren onduan dagoena, eta daira gerrak eta armak. Eta ez gara konturatzen, bueno, pues, telebisten podorioz ere, ez gara konturatzen zenolako eragina duten gure bizitzen horrelako gauzak. Ikeragarria da, gertatzen dena, behizazu, Amerikarrak adibidez Afganistanen badara mazkite orai azkeneko bolada 7-8 urte gerra batean murgilduak. Gainera bomba botatzen dituzte zenbaitetan ezkontza bat dagoenean, bataio bat dagoenean, eta bataioen erdire edo ezkontza erdire botatzen dituzte bombak. Eta hitzen dituzte inbertsa jende. Eta gu hemen, hain bakezaleak, hain etaren kontra egon behar genuenak, zeren eta, bueno, pues horiek hil egiten zuten, han ehunka hiltzen dire, eta ez da ezer pasten, eta bakezale guztiak isilduak. Nonta beren nausi ekonomikoen interesak ez diren, eta hemen gainera Euskal Herrian arma hori fabriketzen, haratik gortzen hangoak hiltzeko. Ez dizu, baina zer demonio, ze nolako gizarte edo, ze baloreak defendatzen ditugun edo, ze alternatibak eskaintzen ditugun. Hau dena oso ongi aztertu beharra dago, baina bertze mundu batean sartuta eta bertze egiazko printzipioak gure ganatuz eta hoien inguruan egiazko eztabaida eginez. Oraintxe bertan, herenegu Gasteizko kartzelian 5 hildako izan dira aurtengo urtean. Ez da zer pasten. Eta 5 persona. Gainera, estaduaren menpe zeudenak. Eta estaduak ez ditu babestu. Eta estaduak garen norapait kolaboratzaile izan da horien hilketetan. Ez da zer txopasten. Ez que errateko hau da dena, errateko nola, askotan animeleko azterketak egiten ditugu, eta gero, bueno, pues, utz egiten du, inbeste guztetan. Eta orai ere, klima aldaketa honekin ere bai, nik beldur dut, bueno, oso ongi lehenguan izan ziren manifak, kanden launbeteko Iruñen adibidez oso ona izan zen. Jendetsua, indartsua oso ongi, ez? Baina gero, horrekin zer nor dago gibeletik, zerengatik gauza hauek egun beteko loreak dire, ala urte guziko uztabiltzen dugu hortik. Hoi da importantea dena, orai, sakondu egiten dire taldeak, aztertu egiten dituzte, hausnartu egiten dute zer nolako bideak dauden hor, edo bertzenaz, pues bueno, eske nik gogoan dut, orai dela 20 urte edo, izan genuen ere bertzen movida bat Irakeko gerraren aurka. Eta joder, animeleko manifak izan ziren estatu guzian. Ondoko astean, etxizen hau, etxizen la llave de todas las llaves, telebistakoak ja utzi zuten gaia bazterrean, prentsak, ez zuen gehiago ipamenik egin, eta harrelako mugimendu ikeragarria biegunez desagertu zen. Eta ni beldur dut ere orai, momentu batean, non arazoa dauden bertzealde batetik ikusiz, Europa hasten dela, gerra deneta daude, ez
bertze despiste bat egiteko, eta jendeari nolabait ere lasaitasuna emateko, ez aldiren horrelako zerbait ere antolatzen. Ez du erran nahi, jende ez dela mugitzen da, eta txalotzeko da. Baina, zen olako ondorioak izaten aldituen eta zen ola segituko duten aurrera, ez dago ziurtatua, edo hau propaganda mundutxo bat da, edo hori denak kusi beharra da eta denborak errango gaitu. Eta horretaz gain, orain ere, Francoren exhumazio honi buruz, ari da nahiko hitz egiten? Ere. Bueno, pues hemen bizizu, lehenbiziko gauza bat ikusi behar dugu. Nafarroan horrelako arazoak konpondu genuen. Gauetik goizera, inolako arazorik gabe, eta pumpa, 4 egunez. Hemen, orain dela urte terdi erantzuten hilabete bat ezkenduko zutela, oraindik ez dago kendua, eta gainera bertze gauza bat, eta hau da nik uste dut importantena. Azken finean 4 ezur dire hor, eta bueno, diktadore batenak eta horiek egon behar dute, egon beharko luketek, bide bazterretan beraiek bertzeak jarri dituzten moduan. Baina, horre ere badago bertze arazo bat. Bueno, beti gure sasi politika o sasi demokrazia duten erabiltzen dugun bertze tresna. Francoren familia kristoinak eta bi ebatzi ditu. Animeleko dirutza dituzte denak ebatziak. Horren inguruan ez da hitzik erten. Horai, suekoak hain demokratak eta beraiek hain ez da izer izenak eta ez da izer, bueno, zertako ez da hasten orai aztertzen meirasko gaztelua eta gainera kontasun guztiak nola eskuratua dituzen zuek, porque eguneroko lanarekin ez, eta bueno, guazen oiden ikustera, guazen oiden aztertzera, ez. Eta nik uste dut horrekoan beldur zirela, hortik hasiko zirela, eta hortaz batu dutela hau pixketere pantalla bezala, bertzera ez iristeko. Bueno, espero dut, mugimendu sozialak eta, untez konturatuko direla, eta segituko dutela ere planteatzen borroka, horren horiek ebatsitako guzia eskuratzeko mundu bat sortuko dugula, edo giro bat sortuko dela horrelako aurrera pausoak emateko. Eta gero, hemen, hurbilago etorriz, Nafarroan, eta mankomunitateko... Bai, Iruña Herriko mankomunitatea oso tresna importantea da, organismo oso garrantzitsua, oso. Nafarroko bigarren aurrekontua, eta gero, zerbitzu oso garrantzitsuak ematen dituen, ura, zaborrak, garraioa, eta hor gertatzen ari dena legealde honen hasieran, ez? Non, eskuina, gelditu da, UPN eta beren inguruko eskuinekoak gelditu diren nolabait ere podere administrazioetatik eta kanpo, eta horrek ondorio batzuk ekartzen ditu, eta hauetxe diren ondorioak, beraiek uste, hemen bertze gauza bat ere azpimarratzeko dago, eta izan da bilduren duintasuna. Bertze hitzik ez dut ez da erabiltzeneko den, baina hau behintzat bai, errantzuen hauteskundetan beraiek bedena egingo zutela eskuina desagertzeko alde guztietaik, eta naiz eta errotik ordaindu behar edo fuerte ordaindu behar, baina mantentzen ari da errandakoa, eta gainera ez markare mantentzen, baizik eta zafretako gogorrak ematen eskuinari, nonta, gelditu den gobernutik kanpo, nonta orai ere mankomunitatea beraiek soek hor sartu zen muturra berritzere eskuine imateko, soeri berdin zaio nori, eskuine iman, berdin zaio, gero errain dute, bertze diskursoa egunen batzutan erranen dute, ez? Eta hor ere, diskursoak berdin zitzaien UPN-ekoak txinpantxi edo delako Etxeberria presidente izatea, nola, baina hor ere, azpiko lan zora polit bat eginda, eta aurkeztu zenean independiente bat, soeria gehiegi zitzaion horrire botoa ez ematea, eta sikiera eskuina utzi dugu bazter mankomunitatik aparte, eta erakutsi dugu Nafarroan bertze jendeek ere kudeatu egiten alditugu hemengo instituzio guztiak, borondatea balin badago, orai tartean sartzen balin badira. Pues nik nahi du senatari, porque orai jubilatzera noa zahartuta gero, eta nahi dut holako astageriek ez, eta ez orai trampa egin behar dut hartutako akordioa ez da izer, ez? Pues hori gertatzen ari zena senatarian hor aukeratu behar genuen
honor aukeratu behar zen Madrilera gateko, adostu ezagon, eta osartu zuen muturra, Koldo Martínez, bera nahi zuela, eta ez zuri ez da dagokigu, zu sinatua duzu hau. Baina, bueno, hor, badago bertze inder bat, nahiz eta beraie deusgabe gelditu, baina nekagoen diez, azken finean, beraien programa segituz, duintasunez, eta gainera, bueno, pues eskuina baztertuz, printzipio edo beraientzat gai importanteena izan dena ongi betez, eta bueno, hori ere gainera errena zuten hauteskunde kanpainan eskuina beti baztertzen saiatuko zirela, eta orain arte, bueno, pues esperientzio bizitzen ari gara, eta zenbaitzuk ere oso pozik sentitzen gara, ikusiz eskuina zenolako orpeitzusia erakusten ari den azken egunotan. Eta bestalde ere, nola da, apezen, como... bai. Apez, nola esan, ez da pederastia. Bai, ez baina izena... Bueno, bai, horren inguruan. Pederastia inguruan, bai, hor zenbait... Komunikatu bat ez atera dute? Bai, arzapezpikoak atzatu. Bai, baina gertatzen dena da, lehenagotik zenbaitzuk, hoi pairatu zuten zenbaitzuk, arzapezpikoari eskutiz bat igorri zuten, ez zutera berekin egon. Eta hemengo arzapezpikoa militarra da, oso ausarta. Baina horrelako gaiekin eta hurbiletik jendeak tratatu behar dituenean orduen tramposoa da, eta koldarra. Eta hemen egin dena, erantzuna egin die, ez duela, bera bere kabuz egingo duela, eta gainera gauza bat, harritu egin nagoena da, erraten dutela, horrelako zerbait non beraiek, apez batek horrelako berriren bat balin badu, salatu egin behar duela. Eta, bueno, pues, orai pastu da hau oso gutxi ezaguna izan da, zergatik hau ere alik eta isilpen handienean pastu duten, izan da Gagoizko epaitegien izan da horre epaiketa bat, apez batena, eta horko bera jarritako salaketa baten ondorioz, eta gure irakurriz zerten duzu hemen dagoen salsa kristoina da, eta apezpikoa gainera izan da salsa horren nola betere garbitzailearik nagusia. Eta hor diru asko jolastu da tartean, oso gau iluna edo nahiko argia imaginazioari pixket emanez geroz, ez edo logika erabiliz. Eta horren inguruan berak badaki, eta bera isildu egiten da, eta bera isildu egiten duena, hartzen die bertzei isildu behar ez dutela, bertzei zenola baitere, irakurtsi nahizik, beraiek ere gai horietaz kezkatu egiten direla. Falsua da, zangotik bururaino arzapezpikoa eta gai honetan oraindik asko zera gehiago erraten ez zuten epaiketa oigatik errandezaketa hau. Inolako arazoari azkenean epailea berare izitu ezagoen zenolako gaia zutena eta zenolako argudioak zituzten, baina nola apez bat ezaguna eta izen handia daukana zegoen tarteko, denak bertsaldera begiratu eta jazta. Nik hemendik salatu egiten dut, informazio egiten norbaiten balima du gehiago jakin, aski ditu epaiketen testuak hartu eta hor ikusiko ditu, ez naski norbaitek asmatu duelakotz edo novela bat edatzea duelakotz, epaiketa hortan errandakoak eta egindako guziak eta erabakiak ere bai. Eta deigarriak direla, ez? Nahiko... Ez dakit zerbait gehiago hori buruz hitz egin. Urriaren lehena, Katalunian egun berezi bezala ezagutzen dutela, zergatik bi urte egingo ditu referendua egin zenean, baina badago bertze data bat ere persona helduen eguna da. Eta ni horietako behinez, eta badugula manifa bat egun hortan antolatua, 12an atrako da Sarasate pasealekutik, aldarrikatuz pensio publikoak eta duinak persona guztientzat, eta, konbidapena eginez, hau ikusten duten persona guztiei, persona guztiei gaina ez dut erten. Lehenik jubilatuei, baina persona guztiei ere, zerrengatik gaur lortuko duguna, bihar ere hor egon daiteke. Gaur gertatzen irabazten ez duguna, bihar ez dugu ziurtatua. Eta horrengatik, pensioen arazoa, ez da jubilatuen arazoa, askotan ere jubilatu gaudenen artean askok badugu duintasunezko jubilazio bat, edo bizitza xurra baino duina eramateko aukera badugu, eta baino ondotik heldu zaretenok izaten aldituzu hortei problemak ez, eta horrengatik konbidapena da, jende guziari batzuk gaurkoa den zerbait defendatzen dutelakot, beraientzat gaurkoa den zerbait, eta bertzei bihar izango den zerbait aldarrikatzen dugulakot. Oso ongi, mila esker.
Vale, zuei, plazera bat izan da. Eta, bueno, orai, bertzea aurkezle berri bat badugu, bueno, ja irauten den. Mila esker.